Kaixo. Bueno, jendea sartu bitartean hasiko gara aurkezpentxo txiki batekin, beti bezala. Ongi etorri beste aste batez, Arnasa gara ekimenaren baitan antolatu dugun 6. elkarrezketa honetara. Dagoeneko jakinko duzue, baina martxoaren erdialdera UEMak Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako Gobernuak Arnasa gara kanpaina abiatu zuten. Kanpaina horren helburua udalerri euskaldunetako eta euskararen arnaskunetako egoera zein den ezagutaraztea da, eta kanpaina horren ardatza berriz, Uda Matxok egindako 8 bideo izaten ari dira. Bideo horietako bakoitzean udalerri euskaldunetan ohikoak diren zenbait egoera ikusten ari gara, eta eduki horren inguruan solasteko hausnartzeko berriz astero gonbidatu bat ekartzen ari gara berriako Instagram kontura. Gaurkoan, Ander Lipus aktorea izango dugu gurean, eta mediku bakoitzak bere horrika bideoaren inguruan solastuko dugu berarekin. Okerrez banago, hemendik ibiliko da Ander. Badirudi hondik ez dela sartu zuzenekora. Kaixo, Ander. Kaixo. Zer moduz? Ondo nago orain. Nengon itxoiten, ez dakit zerbait. Igual, tardatzen du, gonbidapena bidaltzean pixka tardatzen du batzeko garaian, igual horregatik izango zen. Bale. Bueno, ikusentzulei egin diegu aurkezpentxo txiki bat, eta jarraian, astero egiten dugun moduan, gaurko gonbidatua aurkeztuko dugu, hau da, zuri aurkeztuko dizugu. Jungo naiz, ezaugarritxo batzuk botatzen, eta zuk zer gehitu nahi badezu edo, lasai asko gehitu. Ander Lipus zure izen artistikoa da, baina benetako izena Inigo Ibarra Lizundia da. Markina Xemeinen jaio zinen 1971 urtean, eta ibilbide luze eta parodun antzerkilari, aktore, zuzendari, gidoilari eta kultura eragilea zara. Zure hitzetan, lehenengo teatro esperientzia edo txikitan, herriko monagilo gisa aritzen zineneko horiek izan ziren lehenengo garaiaiek, eta garai hartan bertsolari bezala ere, bertsotan ere aritzen zinen. Geroago, Madrilen egin zenituen baleen antzerki ikasketak, eta hainbat urtez Madrilgo hiriburuan, Espainiako hiriburuan markatu lanean aritu ondoren, Bilbora itzuli eta beste zenbait artistekin batera mina espazioa sortu zenuen. Geroztik, antzerki egintzen eta esperimentazioan aritu zara batez ere, 11 ekimen eta proiektutan, eta nabarmen batzuk aipatzearen antzerkiola imaginarioa eta arte drama hor ditugu izan ere horietatik sortu dira beste hainbeste proiektu, antzezlan eta ekimen. Aktore gisa aldiz, 55 antzerki obra baino gehiagotan aritu zara lanean, eta beste dozena bat antzezlan ere zuzendu dituzu. Eta telebistaren eta zinemaren munduari dagokionez berriz, besteak beste lan egin duzu Amama eta Gurretxe beste filmetan, eta ETV-ko Martina saioan. Zure ibilbidean egin duzun lan guzti horiengatik gainera, 5 aldiz jaso duzu Donostia antzerki saria. Zaki zer moduz laburbildu dugun zure ibilbidea? Bueno, luza pixka bat ematen dit horre nita zola aritziak, baina bai, egia esan, antzerki izan da beti nire bizimodua, eta hortik bizial izan naiz, eta niretzat antzerkian ere pasioa baita ere izan da, ez da? Eta militantziatik ere sentitu izan dut eta bizi izan dut antzerkia. Gaur hala ere Arnasa gara kanpainaren baitako 6. esketxari buruz hausnartzeko solasteko gonbidatu zaitugu. Ez dakit, hasteko, Ander, gogoeta txiki bat, zer iruditzen zaizun Arnasa gara kanpainako mezuak horrelako esketxen bidez umorea baliatuz transmititu izana. Zer iruditzen zaizu hori, autu hori? Bueno, ni ikusi ditudanean egia esan bitxia da, baina oso identifikatua sentitu naiz. Ia jarri dituzuen egoera edo situazio guztiekin, ez da? Badago zerbait oso gurea dena, guk euskaldunok bizi duguna, eta batez ere identifikatua sentitzen gara. Gero hortaz aparte nola ez parte hartu duten lagunak ere, parte hartu duten aktoreak ere lagunak ditut, eta orduan, gustatu zaite esketxak ikustia. Oso ondo. Gaur, aipatu dugun bezala, mediku bakoitzak bere horrika bideoa hitz egingo dugu,
Eta badaezpada ere, ikusleen artean oraindik bideo hori ikusi ez duen norbait baldin badago, bideoren ondinorakoak laburbilduko ditugu. Bideo esketx horretan, Sanbu Diabi, Iratxe Urkiaga, Mikel Irazusta, Erika Olaizola eta Juanen Saralegi aktoreak ageri dira, medikuak eta erizainak dira, eta kirofano baten barruan sartuta daude, pertsona bat operatzen edo lan bat egiten. Medikuak halako batean orrika pasatzeko eskatzen dio bere lankideari, baina antza lankideak ez dio ulertzen, eta momentu horretan elkarrizketa surrealista barregarri xamar bat hasten da beraien artean. Euskalki bateko hitza ote den, euskara bateko hitza ote den, eta abar. Eta azken finean, umoretik beti ere, horixe da bideoaren mezua ez da, euskara euskalkiekin ere osatzen dela, eta euskalkiek euskara bera aberazten dutela. Zer iruditu zaizun bideo hori bera? Ia berdina esango dut, oso identifikatua sentitu. Bueno, lehenengo gauza, orrika hitza ez nuela nik ere ezagutzen. Nik ere ez. Eta, bueno, horre, ematen du beti K bat falta zaiola, ez da, korrika bat, eta, bueno, horrek egiten du bitxi, egia da, zein aberatsa dugun gure euskara, eta ez ezagutze hortatik, behin gero ikusita, eta egoera planteatzen denean, edo egoera hori planteatzen denean bideoan, lehen esan dudana oso identifikatua sentitu naiz. Ni asko aritu izan naiz, edo asko ibiltzen naiz, adibidez, iparraldean antzerkia egiten, eta gogoratzen dut bere garaian aktorei oihu egiten niela, lehenengo normal esan, esaten nien, joan zaitezte atzera, eta atzeraka egin, atzera. Eta ez zidaten ulertzen da denak gelditzen ziren, gero esaten, joan zaitezte gibelera, eta joaten ziren gibelera azkenean, eta berdin zen, etorri aurrera, eta ez ziren aurrera etortzen. Aintzinatu zaitezte, orduan ja etortzen ziren aurrera. Beraz, euskaraz ari garen ontzat, esan dudan moduan, oso identifikagarriak dira jarri dituzuen adibide horiek, eta horrikarekin ere berdinak gertatu zait. Egia da hitz bat ez nuena ezagutzen, eta nire hizkera eta nire komunikazio gaitasuna uste dut aberazten duela horrek, eta beraz, polita da, oin ja ez aitaztuko inoiz, horrikak zerbait egiteko antzerkian adibidez, ataratzeko edo. Eta orduan, edo hile batzuk ataratzeko horrikak beharko dut. Oso, ondo. Arnasagara kanpainaren baitan egindako bideo hauek, udalerri euskaldunetan ohikoak diren zenbait egoera azaltzen dituzte. Kasu honetan egia pixkat egoera muturrekoa dela, edo muturrera jo dutela gidoilariek, baina funtsean ikusten dena edo iradokitzen dena, bai da gertatzen den egoera bat ez da, eta da, esaten duten bezala bideorekin batera zabaldutako azalpenetan eta euskalkiek bizitza ematen diotela hizkuntzari berari eta euskalki bakoitza erdarari eta erdarei aurre egiteko txertoa dela. Ez dakit ados dauden baieztapen horrekin Ander. Bai, guztiz ados. Nik uste dut aberatsa dela, ni berez nahiko pertsona intietoa naiz eta gainera asko gustatzen zait beste herrietan, beste joera batzuk, hitz berriak ezagutzea, nahiz eta gero nik ez ditudan erabiltzen, ezta? Baina, kasualidadez, justu atzo lagun batekin hitz egiten, da esan zidan, horrek du laineza, eta nik laineza, zer da laineza? Eta begira, da hitz bat ez nuena inoiz entzun, baina zorionez, nire hiztegira etorri zen, ez da bildu zen, gero egia da ni, nahiz eta markina semindarra izan, markina seminen bizi, Euskal Herri osoan mugitzen naizela, ez da, eta horrek ematen didala beste euskalkiekin, beste harreman bat, eskuagoa daukadala, eta biekin jokatzen dudala, ez da, kasualidadez baita ere, oain ez dut hitzak gogoratuko, baina atzo lagun batek hitz egiten baita ere, markinarrez nola esaten diogun nuera, orain ez zait etorriko hitza, baina oso polita da, eta atzo esan zidan, da zer da hori, eta nuera da euskeraz da, erderaz, bitu, ez nuen erabiltzen, aspaldi ez nuen erabiltzen, ja, astuta daukat, da bitu,
hori ere bada, ez da, norbere euskarkian gauzak erabili behar ditugula, hitzak erabili eta hola askoz ere aberatsagoa dela, eta ez erderara jo, ez da, numera esatea baino, ez da. Bueno, nik uste dut hori interesgarria dela eta aberasgarria baita ere guretzat. Hori da. Euskaltzaindiak aspaldi adierazi zuen lexikoari dagokionez, hitzak ez direla euskalki batekoak edo bestekoak, aldiz kontrakoa. Denek osatzen eta aberazten dutela euskara batua. Alegia, berba egitea, hitz egitea bezain euskara batua dela, nahizetan mendebaldean errotuagoa dagoen aldaera bat izan, ez da? Hala ere, oraindik badugu hitz jakin batzuk, euskalki jakin batzuekin lotzeko joera hori, ez da? Orduan, zenbat lan daukagun oraindik egiteko, horri iritzi guzti horiek gainditzen. Bai, eta nik uste dut guk geuk ere baditugula gure konplejuak eta pentsatzen dugu batua hitz egiterakoan halako zerbait hermetikoa izan behar dela eta nik uste dut hor lana daukagula egiteko oraindik, ezta? Eta ni neronek ere batzutan ja beste komunikabide zabalago batzutara hitz egiten nagoenean intentatzen dut batua estandar bat hitz egitea, ez dakit txuzen egiten dudan, baina agian ez dut erabiltzen domeka, igandea esaten dut, ezta? Eta agian domeka esan beharko nuke, eta hola beste maika hitz, ezta? Eta nik uste dut guk ere esfortzu bat egin behar dugula, guzti horiekin aritzeko eta gure hiztegi hori aberasteko. Esan dizudan moduan, ni justu Nafar aktorekin ibiltzen naiz, Gipuzkoarrekin, iparraldekoekin, eta uste dut gure hiztegia nahiko aberatsa dela eta ulertzen garela ongi, eta bestela galdetzea besterik ez dagoela, ezta? Baina batzutan gu geu ere beldurtzen gara, konplejoak ditugu eta ez ditugu ongi erabiltzen hitz horiek, eta bestela ez dago besterik galdetzea eta zer nahi du esan horrek eta listo, eta hola denok ikasten dugu. Elkarrezketetan bakarrik ez, zuk zeuk zure lan proiektuetan ere egiten duzu ahalegin hori, ez da? Euskalkiak, euskara batua, ariketa hori. Bai, ariketa horiek nik uste dut, ariketarik sakonena egin genuela zentzu horretan, Errautsak antzeslanarekin izan zen, bere garaian, eta hor bakoitzak erabiltzen gendun gure herriko euskalki sarratua eta izan zen ariketa bat. Ariketa bat, interesgarria izan zena, iritsi zena, baina berez ez dena hain erreala ere. Nahiko nuke denok hola euskalkian hitz egin da, denok hain ungi ulertzea, baina Siberuara joaten zarenean edo beste herri batzutara joaten zenean, euskara gehiago sarratzen dira eta zailagoa da ulertzea, eta hortarako daukagu batua, eta batua ez da denominizatu behar, eta zentu horretan denok daukagu batuatik asko ikasteko, eta batua erabiltzeko tresna moduan oso interesgarri. Eta uste dut, denoi dagokigula, batez ere herri mailan ari garenean, Euskal Herriko 7 probintzietara zuzentzen garenean uste dut denok beharko genukeela alegin bat egin, pixka bat euskara jasoago bat hitz egitera, ni alegintzen naiz, ez dakit hain jasoa dudan, baina alegintzen naiz euskara batua bat egitea, eta gero baina bardura horiek sartzea, bai, antzerkian erresagoa da, ze antzerkian, nahiz da ahoskoa izan, idatziz, jende jakinakin hitz egiten dugu, eta eurak zuzentzen dizkigute, eta eurak ematen dizkigute hitz egokiak, eta personaiaren arabera batzuetan euskalkietara jotzen dugu, beste batzuetan euskara batua, baina leku batean konkretuagoa denean, itanoa erabiltzen dugu baita ere askotan, nire egunerokoan ez dut itanoa erabiltzen, markinan noizean behin lagun batzukin erabiltzen dut, baina ez naiz asko ausartzen, etxean pixkat baserri giroko euskara zela irakatsi zidatelako, eta kalean etzela itanoa erabiltzen, ezta? Orduan, guk geuk euskaldunok ere, baditugu 11 konpleju, pixka bat hortik irten behar ditugunak, eta konplexurik gabe, intentatu zuzen, eta belarria jarriz, elkar komunikatzen, ezta? Zenbat eta berak hobeto komunikatuko gara eta. Hori da.
Euskalkien aberastasuna nabarmendu nahi du Arnasagararen sketch honek, zeharkako mezuarekin bada ere, baina zuzenan ere ordea argi esan daiteke bideoaren funtsa, ez da? Honakoak esaterako Koaldo Zuazoren hitzak dira, 2005an argitaratu zuen Euskara batua ezina egina liburutik hartuak, eta horrela dio testuak, norbere hizkera bizia, ez ametxetakoa, konplexurik gabe eta naturaltasunez erabiltzea, eta norbere hizkeraren benetako aberastasunak, ez bitxikeriak eta txokokeriak, Euskara batuan modu orekatuan sartzea da, nire iritzian bide zuzenetik ibiltzea. Eta bide horretatik ibilita, asko da mendebaldiko hiztunek euren buruari lehenengo eta Euskal Herri osoari gero eman diezaioketen laguntza. Ez dakit Ander, bat zatozen Koldoren hitz hauekin, zer dakarkizu burura? Bai, Koldo, estimatzen dut Koldok egin duen lana baita ere, mendebaldako hizkuntza, berez, hizkuntzaren alorrean, ze pasio jartzen dion gure euskarari, eta egia da, arrazoi osoa duela, ez da, nik uste dut, denon artean egin behar dugula alegina, eta sentitzen dut batzutan bizkaitarrok badugula baita ere alako konplexu bat batua egiteko edo asko kostatzen zaigula, oso desberdina iruditzen zaigula, eta nik uste dut azkenean hori lanketa bat dela, lanketa bat gehiago. Claro, nik markinarrez hitz egiten dudanean, dena hitzak eta dena jan egiten ditut, eta ematen du alako zerbait organikoagoa edo dela, ezta? Eta nik uste dut hori trampa baten erortzea dela, uste dut egiten eta erabiltzen norberak ere ikasi egiten duela, ezta? Eta gero erabiltze hortan, da batua erabiltze hortan, ikasiko bagenu txertatzen, Koldo besaten duen moduan, gure, nire kasuan, markinako joerak eta esamoldeak, uste dut aberasgarriagoa egingo dukela gure euskera, ezta? Eta jendeak plazerez entzungo zuela nire diskursoa. Oin ez dakit nik lortzen dudan, baina nire uste dut, garrantzitsua dela. Gure tresna da, gure kultura da, gure altxorra da, urrea da, euskara. Nik gainera apostua egin nuen duela urte batzuk euskara hutsean aritzeko, euskara hutsean bizitzeko aldudan neurrian, eta uste dut hortarako euskara tresna moduan baliatuta zenbat eta aberatsagoa izan, nire bizitza ere aberatsagoa izango da, nire komunikazioa ere. Oso, ondo. Aipatu duzu lehen antzerkiaren alorrean batez ere, baduzula joera mendebaldeko hizkera modu naturalean eta txertatzeko. Autu horretan, zenbatu euskalkiekin euskara batu aberasteko autu horrek, zenbatu autu kontzientetik, zenbat naturaletik? Ez dakit, zaila egiten zaite, ez dakit. Niri natural markinarra urteta jate. Natural hori da urteta jatena. Egixe da, hasi naizela, nola azkenean Euskal Herri mailan ari naizen eta beste jende batekin aberasten eta txertatzen eta gauza batzuk natural urtetan zaizkit, baina beste batzutan pentsatu egin behar dut. Eta pentsatzen dudenean hor hanka sartzen dut askotan. Eta egia da, eta onartu behar dut, eta hor uste dut esfortzu bat egin behar dugula guk ondo hitz egiteko eta gauzak patxadaz eta ongi esateko, ez da? Eta, lanketa horretan nabil ni batzutan azentua bera ere zein den, ez dut jakiten, ez da? Ni baki zein den nire azentua, markinako azentua, baina nire batua egiterakoan nire azentua zein den hor uste izugarrizko dantza egiten dudala. Eta horrek esan nahi du, ez zaidala hain organiko ateratzen, baizik eta pentsatuagoa. Baina ez dugu hortan, uste dut hori lanketa baten parte dela, eta uste dut hori ere aberasgarria dela. Eta ez dugula hartu behar hori konplejutik, edo ez dugula hartu behar hori trauma bat balitz bezala, baizik eta uste dut hortan ere alegina jarri behar dugula,
ongi egiteko eta ongi esateko eta bide emateko batuari eta batez ere hor pantailan bestaldean dauden Euskal Herriko beste lagun guztiei komunikatzeko esan nahi duguna, ezta? Eta orduan, nik uste dut hori dala azkenean helburua, ezta? Komunikatzea eta gauzak adieraztea, ezta? Gure hizkuntzan. Eta nik uste dut hori dala egin behar dugun esfortzua eta gero ongiago, txartoago egiten dugun, egia da, bakoitzak bere limiteak ditu, bere mugak ditu, bere, hori, ez dakit, batzuk errestasun gehiago daukate, beste batzuk gutxiago, baina, nik uste dut, ahalegin hori eta gogo hori behintzat egon behar dela, euskaraz aritzeko eta euskaraz komunikatzeko. Arnasagara kanpainaren ardatza, euskararen arnasguneak dira. Ez dakit, arnasgune kontzeptu hori uste duzun oraindik nahiko arrotza dela jendartean edo pixkanaka zabaltzen ari den? Ez dakit, niri aspalditik, belarritik sartu zitzaidan, hitz bat da, sentitzen dudalako, nire ibilbidean, lehen pixka bat alako laburpen bat egin duzulako, nik dena markinan jaio nintzanean txikitatik dena euskaraz bizi izan nuen, dena euskaraz. Madrilera joan nintzanean ia erderarik espainola ez nuen egiten, oso gaizki egiten nuen espainola. Eta gero Madriletik Bilbora joan nintzen, eta Bilbon erdera asko desente egiten zen, eta euskarak bazuen bere tokia, eta asko posten nintzen, euskaraz aritzen nintzen lagunekin, artistekin, baina erderak leku handia zegoen. Arnas txiki bat hartzen duen euskaraz egiten nuenean. Gero berrizera joan nintzen bizitzera eta berrizen euskarak leku gehiago hartzen zuen, baina hala ere erderak ere badu oraindik leku bat. Orain markinara itzuli naiz berri eta euskara berriz ere asko entzuten dut. Eta orduan arnas pixka bat ere ematen dit horrek. Beste egunean gainera, ez dakit, izan zen herri baten joan nintzen, eta gaztetxe ondoan lagun bat ikusi nuen euskalduna, gazte bat, ezagutzen dudan ez dut izango zein herri eta zein gaztetxe, eta batean pasan nintzen bertatik eta erderaz ari ziren. Eta bakit, eta berak esan zidan, Lipus, zer, ongi, eta orduan esan nien, zuek erderari barra ematen diozu edo, barra egiten duzu, erderaz ondo egiten duzu, atara zitzaidan barnetik, ni nahi inoren polizia izan nahi ez dut, baina barnetik atara zitzaidan. Halako arnasa falta izango balitz bezala, ezta? Zuzena ematen du, gainera bera ikusi euskalduna dela, eta gaztetxean den erderaz aritzea, ezta? Eta pena eman zidan. Eta gero, orain egiten ari naizen antzeslanean, atzerrian lurra garratz deitzen den antzeslanean, badago esaldi bat, guk euskaldunok baita ere bizi duguna, ezta? Eta da, batzutan guk euskaldunok ere atzerritar sentitzen garela gure herrian. Eta hori hola da, batzutan peaje batera zoaz autopistara eta ez dakizu euskaraz edo erderaz egin behar diozun. Edo tabernara zoaz eta ez dakizu euskaraz eta hor aleginean ari gara, lehen hitza euskaraz egiten, baina nahi eta nahi ez gure buruak esaten du, honek ez daki euskaraz, edo honek badaki, eta hor badago puntuak guk, ez dakit, adibidez markinara etortzen naizenean, arnasa hartzen dut zentzu horretan, ez dut pentsatu behar euskaraz badakiten, ez dakiten. Badakit hemen euskaraz erantzungo didatela beti. Eta orduan, arnasgune hortan bizi naiz, zorionez. Eta nire autua gainera euskaraz bizitzea da, euskaratik bizitzea, eta orduan, zentzu horretan, ondo ezagutzen dut arnas kontzeptu hori, ez da? Euskararen ikuspuntutik. Arnasa gara hori. Oso ondo. Bukatzeko, Ander, eta oantxe bertan hitzein dezunaren hildotik, ez dakit, sumatzen dezun inguruan, eta batez ere gazteengan, gero eta erdaretarako joera handiagoa dagoela, ala uste dezun, ohiko jarrerak eta joerak direla gazteen artean horiek. Bueno, ni orain markina semeien ibiltzen naiz pasiatzen da belarria jartzen dut, eta gazteak, umeak,
euskaraz entzuten ditut. Orduan, zorionez, nire herrian behintzat euskara nagusi dago. Entzun da daukat lagun bati bazegoela erderarako joera hori. Baina nik gogoratzen dut nire garaian nik beti euskararako apostu egin duen, baina ni baino nagusiagoa zirenak erderako kristolako izugarrizko joera zeukatela, ezta? Eta guk buelta eman genion horri. Ez dakit, agian batzutan zikloak ere izaten dira, edo modak, edo ez nuke nahi hortan pentsatu, ez nuke nahi pentsatu euskara moda kontu bat denik. Nik uste dut euskara gure tresna dela, gure hizkuntza dela, eta hala adierazi behar dugula, eta hortan gure euskara hortan komunikatu behar dela, ezta? Eta, bueno, kontzientzia hori zabaldu, bai gazteei eta bai umeei, ze azkenean gu bizirauteko, herri moduan bizirauteko tresnarik ederrena da, gure hizkuntza. Ze hor daude gure berezitasunak eta gure imaginarioa, gure ametsak, gure simboloak, gure ikurrak, gure sentimentuak, gure emozioak hor daude, gure hizkuntzan daude. Eta hori galtzen badugu, beste zerbait izango gara, baina ez euskaldunak. Eskerrik asko, Ander, gurekin solasteagatik eta batez ere, hausnarketa interesgarri hauengatik guztiengatik. Agurtu baino lehen, gogorarazi behar diegu, elkarrizketa jarraitzen ari diren guztiei, zozketa bat ere egiten ari direla kanpainaren barruan, eta zozketa horretan parte hartzeko badaude jarraitu behar dituzten zenbait pauso. Lehenik eta behin, atxegin duten batea azteko bideoari, bideo hori Instagrameko stories atalean partekatzea eta bildua Arnasagara kontua aipatzea, Arnasagara profila Instagramean jarraitzea, parte hartzeko epe muga ostegunero amaitzen da eguerdiko 12etan, saria, zozketaren saria izango da euskarazko aldizkarietarako harpidetza edota euskarazko diskoak eta liburuak erosteko bono txartela aukeran, eta zozketaren irabazlea ostiralean jakinaraziko da. Orain bai, Ander, agurtu bat zaitugun, mila esker, gurekin hauteagatik, plazer bat izan da. Eskerrik asko zuri, nagore. Eta eskerrik asko ere, elkarrizketa jarraitzen ari diren guztiei, eta hurrengo astean ikusiko gara hementxe. Muxu bat. Agur, Ander. Gero arte. Gero arte bai.